Oñatin gauz, Garibai auzoko Koiskar ermikia da, hortzen ikusten dozuena, 100 urte bete ditu eta bertako auzotarrak azkenengo egun eta astietan hortxe ibili dira, antxinako argazkixak batu, ermikia txukundu eta monolito bat be preparatu daue, 100. urteurren hori ospaketako eta gaurkoan eurekin egotera, bertara, etorri gara. Miguel Angel Kortabarriakin gauz, Arramendi baserrixan jaixotakoekin. Miguel Angel, kontaidazu, hemen atzian ikusten duen Koiskarko ermikia hau, oin 100 urte eraikiten bitzen, ez da? Ontxe 100 urte bitzen hau egiten hemen. 1925an, ja aziotzen judu da, barrixan esaten daue, aziotzaila, eta urte hori osua eruan euen hau egiten, eta urte bukaerako isa akabota egoela esaten daue, akabota. Baina gero, datu ofizialak esaten daue, maiatzan bixan, 1926ko maiatzan bixan, behinkatu euela eta elizioi benetan martxan fini euela, ordutik aurrera. Eta zelatan hemen Koiskarren ermikia? Bueno, badako bere historiatxua, Justo honen ermitia honen promotoriak izan zian, hemen Koiskar azpikuo basarrixan, hemen beheko basarrixan, bizi izan zian tio eta loba bat. Tioa zan abadia, eta lobia zan emakume bat, neskazar bat. Nemesia Murgiondo eta bere tioa abadia. Horraik okurru izaten, hemen jente asko bizizala, elizatik urri inauzela, eta etziela hainbeste eliza faten, eta hori konpondu inbiazala. Eta orduan hori konponketako ideia izan zen, hau elizia hoitia, eta eurak fineuen dirua edo hartuen iniziatibia, eta sortuen fundazio bat hau elizia hoiteko. Eta lan horreikan bi lagun ibilizian? Bueno, lan horreik inzian, bi lagun maizu lanetan ibilizian, bi oñatiar ibilizian, bat albarritzakua, Esteban Bikuña, eta bestia Araoskua, Gregorio, Santiago Ergara, Araosko txantomalduena basarrikoa. Horrai bisok ibilizian maizu lanetan, eta gero horrein laguntzaile eta zean, auzotarrak, auzolanien inako ermita bat hau. Ekarriko zituen kanpotipe gauza batzuk biharrezkoa zituen jak, baina eskulana auzotarrak ineuen gaixena, odana. Lehen komentatu hemen karobisa dauela? Bai, elizia egiten azteko, hemen eguan elizia amentxek eugozin inguru honetan karobisa eguen lehenengo. Eta hor behian ikusten den txabola hori karete isa, karia gordeteko txabolia. Eta orduan, elizia hemen inbiezala erabai eguenean, lehenengo lana izan zen, karoisa kendu, eta hor besta bat, aurre atxuan, beste karoi bat barrixa egitea. Eta, bueno, hor da oso ondiope, beste karobi horren arrastua be, eta historixean hemengo kontuak esateituenak, lehen asko aitaketa ziren, basarritan da, zela izan da hola, gu gaztia ginean, orduan esakotzen kasu handi behiten, baina entzundako gauzua dira, bai, gauzuan entzundako dira. Eta ona mesetara etorten zian, hemen Garibaikuak, Izargarate, Zubillaga, komentatu duzue? Leku eskotatik etorten zian hemen, auzo ingurut ontakoak aurreko mendikuak, aurreko mendixea dakitzu da Zubillagako basarri batzuk, Garibaiko basarri batzuk, eta Larrainako basarri batzuk. Horrai basarri danok hemen sozio izan zian, edo parte hartuen elizian, eta gero onaxe etorten zian, eta hori izan zagraua. Domaiketan bi mesa egoten zian, eta Mesia orduan derrigorrezko izatezan gure gazte denpoan. Eta Mesi esaten eben hori gainera gero hemen geldiketan zan asteburuan? Bai, Mesia abadia, egon zian, 1950 arte abadiak aten digutzen joni. Eta, 50 inguru horreat, 9 arte. Eta 50 aurre Agustinoak. Eta onaik etorten zian, aurreko gunean etorten zian, ezen lehenengo Mesia izatezan udaran 7etan, neguen 8etan. Eta bigarrena 10etan da 11etan, negua edo dia, segun zer zan. Eta egoten zian hemen basarri honetan. Eta basarri horretan horreizian horko errenteruak, hor bizizan jentiak, eukan konpromiso bat hartuta, euren nagusisekin, Bergarako kondiekin,
honi atenditu Ze Bergarako kondien lurretan injakoa da. Bai, hau da, Bergarako kondien lurretan injakoa, Koiskar baserrikuan lurretan. Jabien lurretan, da orduan horrek errenterua konpromiso bat hartu duen, eurak atendiuko zaila, Eliza ontara etortezan, abadiari edo religiosuari, eta eura manteniuko duela, eta hori, eta iten egon txandan, hilebete baten egotezan baten, eta beste hilebetien beste etxia. Txandak egiten egon, bai. Eta azkenengo urtietan Agustinuak. Azkenengo urtien Agustinutak, baina, bueno, horrek baserritxok hori manteniu zen, domekero mesia egotezan garai horretan geixenetan, 2 mesa egotezan denboran, bai, gero batea pasau zen, da batera, ja, etortezian, pistak eta inzian, kotxian etorten dira, eta orduan gero ja ziotzain, Koiskarren etzien eldiketan. Eta Koiskar guape batzuk alde ineuen, eta, fanda, pitima gauza galdaketan fandia. Eta gaur egun hemen ze movimentu dau? Gaur egun movimentu oso gutxi, Elizian inguruan egoten dira urtian 2 egunetan, bat izaten da ontxe bertako eguna dania, Jesusen bihotzaren zeian, jai egunaren inguruko zea. Eta gero, udazkenean, Lizarrateko elkartekuak, hemen mesa bat, hausuen hilakuen alde, soziedadekuan alde, eta gero onja azkenean hausuen hilakuen alde, eta hori mantenio egiten da. Eta hori izaten da urrian azkeneko domekia edola. Pablo, orduan, zeuzara, oin urtien egiten dian 2 elizkizunetan, Mesia emutera torten zaren Agustinua zeuzara, ez da? Bai, zuretako zezan nahi dako horrek. Espalditxo honetan bai. Bueno, alaxe tokatu izan zait, eta nik guztat etorri izan naiz. Jesusen bihotza egunien zeuk emuten dozu hemen Mesia, mesa berezisa gainea, bertzu epe botatik intuzula uste dut. Bueno, hori tokat jendia, nian asmau edo idatze jendia, ni bersolari ez naiz. Baina, eskola batzuk hartu nituen, eta, simplemente olako gauza batzu, baina, etorten baldin bada bersolari bat benetakoa, ni bastarrera joaten naiz, eta uzten diot bersolariari, hori pasatu zait toki askotan. Hementxe gauz, argazki zarrak ikusten, eta Maria Jose, zeu hortzen, ez da? Bai, hementxen, aizpia, anaia, eta ama. Eta, kontaidazu, argazki honek badako bere esan nahi berezisa, ez da? Hau da erreunekoa, orduan, euten ginen etxoiten, erreunai, hemen erregalutxua behotezien, danonako, eta, egun hortan, erregaluak hartzea Koiskarrea. Etxian baino erregalo potentioa batzutan hemen bertan... Bai, etxian behotezan zerbait, katiuzkan batzuko, kartapasaion bato, zerbait, muñekan bato behotezan, baina hemen Importantia izaten zen errege eguna. Bai, importantia, oso importantia izaten zangoetako. Nun zau zeu? Ni hause. Hoi mutikutxu, honen zemia. Hoi da, ne primia, Lizarraten bizikegua, kontxita. Gero, Lizarra zera fantzen. Gero, lortzoa fantzien, hau familisi hau. Bizeme eukan da horrek, bisodoz, oin, hila. Eta hemen, argazki honek ikustien da, ze oroitzapen etortixatzu zeuri? Lehena gazte ginela, eta oine. Oin, handi ina zela, ze oroitzapen. Honekin, soinu juliokin, ja, ondo akorren ja ez. Ondo pasaki zebein. Maria Xun, kontaidazu zeu txikitan domekero, baserrikik etorte zinen Mesia entzutera. Bai, eta nik uste ginen egoten ginen etxoiten domekia. Zerbait diferentia, ez? Azte uneko zetik, zerbait diferentia egiteko domekero. Goizeko 7etan etorten ginen. Egotezan 2 ordutan Mesia. Goizeko 7etan da 11etan. Baina gu, zela sentitzen ginen, pikin bat onditxua ginela, goizeko 7etan etorten ginen. Eta kuriosu da gainea, zatik orduan, komunio ginen, komunio hartzeko baruik etorri ezen zuk ez. Eta baruik etorti ezer zen, galletak eta ardago xua eran da, etorten ginen bazarritik. Beito? Bai, ni akordatzen ez horrekin, baruik etorti hori zen, Alonso Garri, hori. Bai. 30 minutu inguruko bideoak jazen, argixak inetortu zinen zela? Farolakin, bai. Hombre, linternak egon gozian, baina politxa zen farolakin tortia. Linternak, akordatzen ez, linternakin bini baina faroliekin, kandelatxoa barruan ipenitza, lehengo farola zeakin. Etorten ginean. Mikel, hortxe ikusten du, 1. urteurreneko monolitua, kontaidazu, zelatan? Bueno, bururatu zaten, zela datorren 1. urteurrena Eliza honi buruz. 1 urte honetan ibilidian gizaki pertsona danak, hemen junto dian danan, homenaje moduan zehose jartzia hemen. Zati, bestela jai bat inja da, gero ez pozu ez jartzen,
hori ahaztu egiten da gauza hori. Eta hau jarritea, bueno, hemendik urte batzuta bentzet, beste batzupe, gogoraketako ze aurretik ibili zianak eta atzetik ibili gaienok ze lan indun. Monolitu osorik ikusten duzunean, ze sentsazioekin gelditu zara zeu? Bueno, ni garbi dakot zer dan, eta niretako hori da importantina. Oin, ze transmititzen da ben, ikusiko denpoiak ze esaten da ben, da ez dago ez daik. Mila esker, gaurkoan hemen... Bai, lehenguak indako gauzak hor dauz, espero, hemendik egun urtea baten batek ikustia. Eta hautzak kendu bentzet. Hori, hemen konstantzia gehitu deixela, ez da? 100. urte hurrenian monolito hau... Eta hemendik egun urtea gu ez gai izango, baina, bueno, baten batek ikusten badau, oso ondo. Zatik, guk eurak inoena ikusten du, SMS baik, eta oso handisakin, guria ikusi izela beste batzuk hemendik egun urtea. Ederki, mila esker, Felipe, eskerrik asko. Hori xera.